Gaurko kontzentrazio honek bi helburu ditu, batetik salatu egin nahi dugu hemen Nafarroan sektore agroalimentarioan dugun errealitatea. Nazioarteko merkatuari oso lotuta dagoen sistema bat, oinarrian daukana nekazaritza eta beltzaintza industriala, impacto oso larriak dituenak ingurumen arloan. Batez ere lurraren eta uraren kutsaduraren arloan. Eta honekin batera aldarrikatu nahi dugu beste eredu bat, beste elikatzeko eredu bat posible dela, elikadura burujabetzan oinarrituta, eta horretarako eskatzen dugu da administrazioa politika publikoak egin ditzan ba transizio bat egiteko bertako elikadura sistemak eraiketzeko ingurumena zainduz eta herritar guztiei elikadura osasuntsua bermatuz. Kalera ere aterako gara modu irmo, sendo eta erantzukide batean aldarrikatzeko. Stop agroabeltzaintza industriala, elikadura burujabetza orain.